Alberdania argitaletxeak aurkezten du Marilar Aleixandreren emakume gaiztoak. Itzultzailea Patxi Zubizarreta. Esataria Monika Erdozia. Mercedes Losada Fernandezi, espetxeetako neskakazteen arduradun Mar Lorenzorentzat. Gauza guztiak dira ezinezkoak, hala diruditen bitartean. Concepción Arenal. Urtu zaitezte odolezko malkotan, zuen seme alabak inmolatu dituzuenak. Concepción Arenal, gaizkilei gutunak. Koruña, umezurtzetxeko inprimategia, 1865. Lehen atala. Galera. Koruña 1863. Galera. Giltzapetxe etxea, emakume zigortuak itxialdian atxikitzeko prestatua. Enciclopedia Universal Ilustrada Espasa, 1924. Lege txarrek beti izango dute eta bideratuko, haiek baino okerragoak diren gizonak, legeak gauzatuko dituztenak. Concepción Arenal, presoaren bisitatzailea, 1983. La España Moderna, Madrid. Bat. Etxipena. Distira gizonaren eskuetako hartazietan, eta otzikara. Ilea larrua rasmoztea, horra mingarriena. Espaitzeukan besterik, adats gaztaina kolorea. Luze baino luzeagoa izaki, belaunetaraino labaintzen zitzaion gorputz biluzian behera, baina ezertarako balio ez. Emazteki hark eman zizkion arropa grisekin ordezkatu zituen aldean ekarritako jantziak. Ez dute errukirik. Ez, ilea ez. Ongitxo daki, ahoa itxirik eduki behar, txerrikorta honetatik bizirik irtengo bada. Galeran bizarginik ez dagoen arren, gizonari bizargina esaten altzaio, baina zigortu guztiak emakumezkoak dira izan, eta gizonaren aho horzgabeari, algara bat atera zaio. Mi atxuloan, garbitasunagatik dun, adatsak txerrikeria hutsa ditun, hasiko zaizkin baldin eta... Esaldia bere horretan utzi du, zertarako jarraitu. Adatsa? Txirikor da bi, hartazien karranka lagun, adio ezkerrekoari, adio eskuinekoari, eta hiledi moztu berritik oin puntetaraino otzikara batek hartu dio gorputza. Bularralde barrenetik erauzi dizkiotela sentitu du, edota sabelaldetik. Gizonak beste eskuaz jaso ditu lurrera jausi aurretik, eta zorro batean sarturik, emaztekiari eskaini dizkio. Felisak, Sample complete. Ready to continue?